Askok kontrakoa pentsatzen dute, baina artea eta teknologia ez dira kontrajarriak. Halaxe erakutsi digute egunotan Bilbon izan den Teknarte jardunaldietan. Gainera, euskara irakasleen artean zeresan asko eman duen baliabidea ezagutuko dugu. Benito Fizek kontatuko digu zer den karrajua.org. Teknologia, artea eta euskara eskutik helduta. Hemen dator, Dikundnik. Fatzadak argiz margostea, edo emozioak sakelakoaren bidez adieraztea. Horrelakoak eta gehiago ere aurkitu ditugu Teknarten, Bilbon izan den artea eta teknologiari buruzko nazioarteko jardunaldietan. Emozioak eragiteko helburua duten instalazio interaktiboak. Oinarri industrial edo praktikorik gabe, artea eta teknologiari buruzko jardunaldiek gero eta hurbilago dauden alor bi horiek uztartzeko azken joeren berri eman digute. Arte y tecnología pueden caminar juntos. Entonces, bueno, digamos que es un foro de reflexión en los que vienen investigadores de centros internacionales, profesores de universidad, artistas internacionales, para mostrarnos realmente que han llegado a proyectos, que han estudiado proyectos y que han ejecutado obras de arte con tecnología, como puede ser nanotecnología, realidad virtual, y que realmente hay tecnólogos que necesitan de la creatividad, ¿no? Que igual es un campo, el de la tecnología, un poco más cerrado, entonces pues esa creatividad es aprovechada para desarrollar nuevos proyectos. Jardunaldiotan hainbat disiplinatako artistek haien esperimentuak erakutsi dituzte. Horrela, argi utzi dute arteak ez duela mugarik. Eta gatxetek ere emozioak eragiteko edo gure inguruari buruz hausnartzera bultzatzeko ere gaitasuna dutela. Yo voy a hablar sobre los QR codes, los códigos de barra bidimensionales, de las posibilidades que ellos tratan, y también las realidades mezcladas, las camadas de informaciones digitales mezcladas, utilizarlas en arte y también en otras áreas del conocimiento. Para las personas entenderem o que são as realidades mezcladas, recordas la película Terminator First, quando Schwarzenegger usa unas gafas con las informaciones sobre las personas. Esto es realidad mezclada. Pero en 1984, más o menos, nosotros no teníamos tecnología para usarlo en todos los días. Y ahora podemos hacerlo con cell phones, Bearship. Azalduko zeniguke zer den zentzumen arrosa? La rosa sensitiva es una rosa de vientos con fast flows que mapeia los sentimientos de la gente. Se usa un teléfono para escanear una parte de su trabajo y cuando se escoge los sentimientos, la rosa se modifica. Conforme la gente interage con el trabajo, el mapeamiento cambia en la rosa. Se puede ver en Brasil, por ejemplo, cuando las personas interagen, nosotros vemos paz, amor, siempre en norte y sur. En otros países cambia de acuerdo con los deseos de las personas. Arteak teknologia behar duela esan dezakegu? Pienso que en la misma manera que nosotros estamos mezclando en nuestras vidas cotidianas la tecnología con las cosas que hacemos, la arte es lo mismo. La tecnología está mezclando con todo. Teknarten errealitate hedatuak bere tokia izan zuen. Joe Hawkingek okupazio indarrak izeneko erakusketa aurkeztu zigun. The idea is that the system is programmed so that when the camera sees different symbols, it draws
different characters on top of the symbols. And then the name of the piece reflects the fact that these characters are going to be these cute-looking aliens which are really trying to sort of invade this space, but it creates this narrative where they're not entirely successful. You know, it's kind of this funny thing where they've got their little guns and they're trying to be threatening, but they're not threatening at all. Yeah, so that's what we're going to be seeing. Zer egiten dute bi ordenagailuk parke batean xakera jolasten? Tim Divainek azalduko digu. It's two computers sitting in a park, in a public park, outside, playing chess against each other, and they talk to each other, explaining moves and things like that. So basically they're just living by themselves and communicating with each other without people having to do anything. The camera is set up to detect faces, actually. So if people start staring at the computers, if they stand in front of them, then they start talking, saying, "Why are you looking at me? Don't you look at computers long enough in your everyday life?" And they really try and give them a personality of awareness. So it's about being aware of people around them. And do you need something from us? Is there anybody here who can amuse this girl? It knows when it's speaking, and so it knows when other people are speaking around it. And if you try and use the keyboard or the mouse or something like that, then the computers react, and they're basically locked. All the computers are locked. So it's about making people feel like they're not able to access the technology. Zer eskaintzen diete teknologia berriek arteari? Technology seems to offer a lot of people to contribute something to art, and I think what needs to happen is there needs to be more critique of what people do with technology when it comes to art. I think if people are able to do so much, they can make they can make a record, they can record all their music, their band and everything at home, and put it online and have it released and sell it and things like that. But it doesn't necessarily mean it's good and things like that. So there's a lot of art and media art and all this stuff that is produced, and yeah, I think we need to continuously evaluate our critique of this sort of how it's used. Zer da nanoteknologia? Nanoart is the result of a mixing of two different areas. It's art plus nanotechnology and research and scientific development. The result of this collaboration are a series of artworks that you can see directly with your eyes, because they are in micrometric or nanometric dimensions. Zein teknologia behar dugu ikusezina ikusteko? To see the nanometric artworks, you could use an atomic force microscope or a FESM, a field electron scanning microscope. It allows you to show what the eyes can see. And it's the same microscope that we use to realize the artworks. If you use it in one way, it draws on the surface. If you use it on the other way, you can see what you draw. So with the same instrument, we can both realize the artwork and see it. Zergaitik aukeratu zenuen musika eta kolorea artea egiteko? Basically, working with light is very fascinating. In this case, I use projection, light projection, real-time change of the projection, basically. And with this light, I can shine everywhere, anywhere I can go. Zer eskaintzen diote teknologia berriek arteari? I do a lot of mobile phone programming, and I create art tools with mobile phone. And so I believe there's a big future in this field, that many people, even themselves, can become artists using cell phones to do all sorts of things. And this means also there's lots of innovation. Duela aste batzuk kontatu genizuenez, Apple enpresak arazoak izan zituen Txinan dituen hornitzaileek adin txikiko langileak erabiltzen dituela jakin zenean. Dirudienez, arazoa uste baino okerragoa da. Joan den astean,
Microsoft, HP, Samsung eta Best Buy enpresentzako lan egiten duen lantegi batean ere, adin txikiko langileak aurkitu dira, baldintza ezin eskasagoetan lan egiten gainera. Txinako langileen batzorde nazionalak txosten dokumentatu bat prestatu du, era guztietako probak batzen dituena. Salatu dutenez, lantegian nerabeek baino ez dute lan egiten, astean 87 orduko lanaldiekin eta orduko 40 zentimo baino gutxiago kobratuz. Hitz egitea eta komunera joatea debekatua dute langile gazteek, eta gainera, etengabeko jazarpen sexuala pairatzen dute nagusien partetik. Applek bere garaian egin zuen bezala, Microsoftek ere adierazi du ez zuela langile horien baldintzen berririk, eta ikerketa abiatuko duela salaketa egiaztatzeko. Egunotan, sarean agertu den birus berri batek, teknika berezia erabiltzen du erabiltzaileak mehatxatzeko. Ordenagailuaren navigazio historiala webgune batean eskegitzen du eta biktimari dirua eskatzen dio historiala ezabatzeko. Artxiboak partekatzeko Winnie izeneko plataformaren erabiltzaileei eraso die. Plataforma hori asko erabiltzen da Japonian, batez ere hentai estiloko komiki erotikoak partekatzeko. Birusak 5.500 laguni eraso die dagoeneko. Joko baten instalazio pantaila gisa mozorratuta, erabiltzaileren datuak eskatzen ditu eta gero datu horiek eta navigazio historiala publikatzen ditu sarean. Ondoren, birusak 10 euro inguruko ordainketa egiteko eskatzen du copyright legearen urratzea konpondu eta historiala webgunetek ezabatzeko. Togoko Errepublikako ikasle batek, Sam Todok, argi utzi du, ez dagoela zertan japoniarra izan edo baliabide asko izan errobotak egin alizateko. Ikasleak hankabi erabiliz dabilen eta urrutitik maneiatzen den errobot bat egin du, telebista zaharren piezak eta osagai elektroniko zaharrak soilik erabiliz. Todok iragarri du errobota egitea lehen pausua besterik ez dela. Errobota autonomoa izatea nahi du, jendea agurtzeko eta oztopoak saiesteko ahalmenarekin. Bere asmoa, Togoko beste gazteen zientziarekiko interesa piztea da. Eta erakusteak gauza interesgarriak egin daitezkeela, naiz eta baliabide asko ez izan. Joan den asteburuan, Abre datoz izeneko lehiaketa izan zen. Pro bono publiko elkarteak antolatutako lehiaketa horretan, web programatzaileek hartu zuten parte eta 58 orduko epea zuten administrazioak publiko egindako datuetan oinarritutako aplikazioak diseinatzeko. Helburua, informazioa era librean edatzearen abantailak erakustea zen eta horrela, zabaldutako datuei erabilgarritasuna ematea. Guztira, 30 proiektu aurkeztu ziren 58 orduko epean, guztiak ere oso interesgarriak. Orain, lehiaketa bigarren fase batean sartu da. Proiektuen egileek, marketing kanpaina bat diseinatu behar dute sortu duten aplikazioari ikusgarritasuna emateko. Programazio lanean eta marketing kanpaina horretan oinarrituta, epaileek maiatzaren 2 arteko epea dute proiekturik onena zein den erabakitzeko. Denbora baldin baduzue, merezi du sortu diren proiektuei begiradatxo bat botatzea. Helbide honetan aurki daitezke live.abredatos.es/teams. Badirudi Eyjafjallajökull sumendiaren erupzioak ez dituela arazoak soilik sortu. Batzuei onura nabarmenak ere ekarri dizkio. Hotelek eta taksilariek esaterako bezero oldea dute egunotan. Baina ez gara horietaz ari.
Interneteko zerbitzu askok ere eskaria handia izan dute egunotan, bideokonferentziak esaterako. Cisco Systems enpresaren arabera, Europan hegaldirik egon ez den egunetan, bidaiariak etxetik kanpo geratu behar izan dira, eta horrelako zerbitzuen eskariak biderkatu egin dira. Izan ere, familia internet bidez ikusteko eta entzuteko aukera izateak, asko samurtu du Europako zerua zeharkatzen duten errautsek derrigortu duten oporraldi antzekori. Sare sozialak aipatzen baditugu, askok Twenty edo Facebook hartuko dute gogoan. Hori ez gain sare sozial espezializatuak aurki daitezke. Horietan, esaterako, antzeko lanbidea dutenek, esperientziak, baliabideak eta ideiak trukatzen dituzte. Gaurkoan horietako bat ezagutuko dugu. Benito Fit bilbotarrak sortutako karrajua.org proiektua erreferente bihurtu da euskara irakasten ari direnentzat. Sare sozialak ez dira denbora pasa hutsa. Horren adibide adierazgarria sare sozial edo komunitate profesionaletan aurki dezakegu. Horietan, alor bateko profesionalek elkarren zalantzak, aurkikuntzak, baliabideak eta hausnarketak partekatzen dituzte. Eta horrela, denek ikasteko eta irakasteko aukera dute. Ez dugu urrutiegi joan beharrik adibide esanguratsuak aurkitzeko. Gaurkoan, karrajua.org ezagutuko dugu. Benito Fitzek sortutako webgunea alegia. Benitok AEK-aren didaktika sailean lan egiten du. Eta teknofilo samarra da. Lehendik ere bazuen blog profesional bat Blogspoten. Baina 2006an domeinua erosi eta aurrera egite erabaki zuen, blogaz gain beste zenbait osagai gehituz. Gaur egun, hainbat atal aurki ditzakegu karrajua.orgen. Denak ere euskararen eta beste hizkuntzen irakaskuntzarekin lotutakoak. Blog kolektiboa, RSS agregatzailea, eztabaidagunea, klaserako material biltegia, lan horrek guztiak merezi izan du zalantzarik gabe, eta ez guk esaten dugulako. Nondik atera duzu Karrajua izena, eta zer esan nahi du? Karrajua iza, mira, honi bertan kontatzen dut historia. Euskaltegian nazen nintzen nien, dela, eta lau urte, Han pasilloari, kanpokoari bezatzen Karrajua. Eta han bete bidean Karrajura joan, Karrajua gora eta Karrajua bera, eta hori Karrajua, hori gelan arteko pasillori, eta guztu antxe gozean egoten zen bizitza Euskaltegian askotan, ez ikasleak atzera aurrera, irakasleok bera bebai alkarrekin berbaitzen nien eta hortitxik hartu nagoen. Nolatan sartzen da euskara irakasle bat horrelako lan batean? Espartuta norbera. Ez dakit, apizina da, puru bat. Mira, asuntua zen da, ondala, 5 urte edo. Ni beti eukidut lan, apizina puru bat lan, teknologia eta internet eta loko guzekin. Eta apurka zezak gauza batekin enredaten, beste gauza batekin probaten duzu, eta holantxe ikasten duzu. Ez da gauza bat propio itzen duzuna, informatika ikasi gauzula eta hori dazuen lapila. Gaur egun gaino bizi pasaten da. Olako lan baten zabiltzanean, badakizu aukera asko askazula, badakizu hortik gauza gehiago etorri ditezkela, eta putzu bat egunen egotea komeni da, eta zelan honak gauzak ez diz ikasten, ez ikastaro bat egiten duzu, karrera bat behin. Eta hola, ikasten duzuna da egunean zabitz, interesaten, probaten, ikusten dolan, pues hola, tontamentean. Atari komplexua da, zeuk bakarrik sortu duzu? Bai, ataria bera ez da komplikatua. Egiten duzu igual modulo diferente batzuk edo talde batzuk, baina ez da komplikatua bera ez. Egitura bera tekniko ez da oso kompleja. Modulo batzuk daude eta bastante simplea egia zinta. Dauena da indutela experimento bat, beste atal bat sartu, beste eduki mota bat, eta dauz bai, emoten asko dagoela, gero atal askotan dauz 2 atal gehiago ez. Normalen, betena bloga izaten da bera.
Nolako harrera dute IKT direlakoek euskarazko ikasleen artean? Pues ez da asko sakondu dolako bildur moduko bat hau, edo ezagutza eta ojiteneko klasikoa da, eta egia esan da ez da asko zabaldu. Egon dira esperientzia txiki batzukan eta hemen probatu batu, baina ez da onduzka bat hola esan eta jentia. Segurunik hemen eta jente helduarekin ari garela eta jente heldua ganez beren kontura biliko da gehiago. Seguramente eskaria gehiago etorko azte laster baten ikasleen partetik etorriko da gehiago seguramente erakunde edo irakasleen partetik. Eta holako gauzak apurka sartzen hasi dira. Gure eskolak emoteko moduan eta ondinoko kostaten da horre gauzak uztartzea eta hori irakasle bere konturatzea hori da honi. Eta irakasleen artean, asko kostatzen da tresna berriak sartzea? Euskaltegietan gehi ematen, alde batetik ikusten duzuz batzuk, holan ez, holako entusiasmo, ikaragarri eta beste pina. Hortik ez dana pasatzen, eta gehienetan ikusten da holako bildur moduko bat, ikusten da, ez da egite, errezelua, pentsaten da behurek ez dira kapaz izango horre sartzeko, kontutan hartu, euskaltegietan gehi ematen, momentu honetan irakasleen adina mataz bestekoa, ja, altutsua da. Eta 15-40 urte ingurukoa, ez dira esatetik natibo digitalak asko, eta holako errezelo bat egoten da. Zer eskaintzen dio karrajua.org webguneak erabiltzaileari? Lehenengo eta behin euraz erabiltzen da bena. Eta niri behintzat eskaintzen duztiena da, lehenengo eta behin gauza probateko leku bat, jolazteko, hoketako, eta enredateko lan brikolajia putxo bat egiteko, eta gero lanaz eta interesatzen dago mundu batez berbaiteko eta gauza zabaltzeko, konpartitzeko, komentatzeko, hori da. Neuri eta pentsatzen dut hori zen nahi nukere bintzat, horren inguruan dabiltzen beste guzti bezkintzea ez da. Euskaltegi online bat dela esango zenuke? Ez da hori asmoa, inoiz izan ganera. Sortu zanean nolan, gehien baten euskararen ikaskuntza mundu honetan lan egiten dugu nontzat, holako, eta egune bat egitearen guztak ikusak botateko, komentateko, jakinarazteko, hau dago, beste dago, norban esperientzia bekontateko, baina gehien baten enfokatu jente profesionalari, ez ikasleari, ikasi nahi duenari. Zenbat atalek osatzen dute webgunea? Hasi nintzenean, denborarekin zabaldu ditut atal batzu, gero ez ditut erabili probateko eta izan direnak, baina nagusi kontsumatuan dauz 3. Bloga bera dana, dau beste bat deitzen dana klaserakoak, igual internetan ikusten oso zerbait interesante izan daitekeena irakaslentzako, horretan da bien jendeantzako, baliabideak eta holako gauzak, apuntaten dozu eta komentaten dozu betxu gozamendako hau eta bestia. Hori da, bigarren atala on erabiltzen dena, eta beste azpiatal batzuk beba da, dala materialak edo klaserako ideiak idazteko gauzak, edo interneten da izen testuak, eta baina horrei aspaldean dago apur bat eparketa. Normalen ontsa da bloga eta bestia. Zein da zure helburua karrajua.org webgunearekin? Momentu zondo pasatik zen diot, ez dut egin inoz holanan bizino handiri. Hamendik gure dut, ikuso, hasi nintzenean, jabotzuk leku batzutan nintzen, epamena, euskaltegin ataria ez da gizer, da egingoa ez da gizer, ez ba. Osa, nire nutzen proba, ondo pasago, jenterekin berbain, eta gero lanerako, eta gustatzen zaigun gauza baterako, aprobetxatu, batekin komentatu, beste batekin jenteria esautu jentia, harremanak egiten duzuz, hausnarketak eta burutik parten ez izango bota, batekin konpartitu, hola, ez dakat ambizioan dirik, Zer hobetu daiteke web orrialdean? Seguramente duz asko, nik momentu honetan gogoan dekotena, nengo itxurea, diseina burtzea tokatzen aldatzea urte, aldatu barik, bai, ez dakit, momentu honetan ez dakit zer hobetu behar da. Badakit zer barri, gauza barrik inbar dira beti, pentsaten dana eta hase datorrenien. Bai, hobetu ez dakit, hobetu lehik ez gauza asko, baina, ez dakatola ardura berezirik batago bestia. Eta etorkitzuna nahi dira, espero dezagun, oinarteko, ondo pasatu, jente ezagutu eta gustura ibili. Besterik ez du behar. Internet sortu zenetik, normalean bertan egiten ditugu lehendik ere mundu errealean egiten ditugun gauzak. Baina batzuetan kontrakoa gertatzen da. Unibertsitateko 2 ikasleek sortutako kontzeptu hau e-mailak posta arruntaz bidaltzean datza.
Kontua zera da. Gmailek aukera eskaintzen du edozein e-mail posta bidez bidaltzeko internet erabili beharrean. Sistemak e-maila inprimatuko luke gutun azal batekin batera. Azalak Google mapa batean erakutsiko lituzke hartzailearen helbidea eta bidaltzailearena. Irudiak ikusita oso erraz ulertzen da. Eskuko telefonoa 1 euro daramagu aldean. Eta gero eta gauza gehiagotarako erabiltzen dugu. Hori dela eta gero eta garrantzitsuagoa da telefono zerbitzua emango digun enpresa ondo aukeratzea. Batez ere, ordaintzeko unean ezusteko desatseginik izan nahi ez badugu. drsim.com webguneak laguntza baliagarria eskaintzen digu gure telefono enpresa eta tarifa aukeratzeko orduan. Webguneak gure gaur egungo kontsumoaz galdetzen digu. Eta horretan oinarriturik gehien komeni zaigun tarifa gomendatzen digu. Gainera, gaur egungo faktura web orrira igotzean, webguneak berak aztertzen du, gure kontsumo ohiturak zeintzuk diren zehaztu eta horren araberako gomendio zehatzagoa egiteko. Erotismoa norberaren buruan dagoela esaten da. Eta hori, argi baino argiago uzten dute jarraian erakutsiko dizkizuegun webguneek. Moan My Ip, Moan My Os, Moan My Weather eta Moan My Time webguneetan zure internet konexioko hainbat datu tekniko entzun ahal izango dituzu. I want to give it to you. The weather that is. It's 66 degrees. Emakumezko ahots ustez erotiko batek ingelesez susurlatua. You again, real. Egileek xehetasun guztiak pentsatu dituzte, eta bada ezpada ere, lanerako bertsio segurua ere sortu dute. hearmyip.com. Bertan, ahotsa gizonezko batena da, eta bada ezpada ere, tonu erotikoa kendu diote. Egunen batean, luzeago arituko gara errealitate hedatuaren erabileraz. Baina, momentuz, hemen duzue aurrerapen txiki bat. Aurrentzako kamiseta hauek estanpatu berezia dute. Webcam baten aurrean jarriz gero, grafiko animatuak sortzeko eta ordenagailuarekin jolasteko balio dute. Egilearen webgunean dagoen aplikazio bat erabiliz. Kamiseta bakoitzak 23 euro inguru balio du, Ingalaterratik bidaltzea barne. Aurreko saioetan argazkiak online editatzeko tresnak erakutsi dizkizuegu. Bada, gaurkoan argazkiak ikusi baino ez ditugu egingo. Horretarako da Flickr. Flickrreko argazkiak beste modu batean ikusteko aukera eskaintzen duen gunea alegia. Bidira Flickrren ekarpen nagusiak. Argazki jarioa ikusteko aukera da lehena. Bilaketa bat egitean, emaitza guztiak orrialde berean kargatzen dira, eta horrela, ohiko botoiak erabiltzeko, ez dago orri batetik bestera pasatzeko beharrik. Bigarrena, modulu sortzaile automatikoa da. Modulu horiek kanpoko webguneetan txertatu daitezke, norberaren blogean esate baterako. Eta automatikoki eguneratzen dira, bilaketarekin zerikusia duten edukiak aldatzen diren bakoitzean.
Tresna ona hortik zehar ikusi ditugun argazkiak bilatu eta gure blogean erakusteko.